Lehenengokoa bat oso importantea izango da gure eskaintza, euskarazko eskaintza zabaltzea eta osatzea, batez ere telebistetan, irratian oso ondo daukagu Euskadi irratiarekin, baina telebistetan behar bada, ETV batean, behar bada, ez oso konbentzituta nago, ETV batean osatu behar dugula programazio bat euskaraz. Eta berez, barne produzioarekin osatuko dugu, batez ere egunean zehar daukagun programazioa. Beste hildo nagusi bat izango da, jarraitzea informazioarekin, eta informazio hori profesionala eta independentea izatea. Gure esparru, komunikabide esparru propio batia osatzen dugun, nun jantia pertsonak gure gizartea parte hartzen duen eta gizartea kohesionatzen dugun era bat gure kultura eta gure euskara fomentatzen edo indartzen. Eta entretenimentuan berriz jarraituko dugu formatu berriak eta lantzen, eta gure hasitako lerro horrekin jarraituko dugu. Eta laugarrenik, eta oso importantea, gestioa izango da, jarraituko du izaten, zintzua eta estua, oso bitarteko eskasak izango ditugulako, eta horrekin batera reorganizatuko, gure asmoa izango litzateke reorganizazioa eta reoptimizazioa gure bitartekoak lortzeko gure produkzioa egokiagoa izatea, egokiagoa ero efikazagoa izatea.